Bai, momentu date. Denboraldi barri bat astea doia Mondrandako. Bai. Zer da, lehen urtean Mondraken jolaztu zula? Bai, aurten lehen urte bai. Eta zer moduzko ekipua dala ikustu duzu Mondra? Oso politak, lehen urtean banekin ekipo hona zutela eta aurten ia berdina dute eta ustez goza politak ingo ditugula aurten. Uste dut bastante ekipo hona daukogela. Pulintzeko eta kapazaba gare, onjukan fizikamente puntual apur bat preparatu biltzako. Uste dut engortien apur bat hobeto zua ebiliko dela, ez da zaila baina... Pretemporadia baina Mondraken indozu, zer moduzko ekipua dala ikustu duzu? Ikustu dut ekipo hona dala, ez? Ni behasi pretemporadia behan du nintzen, ez? Nola gaixoriko nintzen, baina egon ezen temporia jente hona dau, diferentia da, tercera badata, nik nivel gaixo dago, ez? Zelan ikusten da liga berri hau? Nik ez dut ezauketan oso ondo liga tercerakoa, baina nik uste dut ekipua baukala ondo biltzeko. Eta irabazi biharreko partiduetan irabazi biharrekuena zela ez Atxabaltan kontrakoa. Zenek irabazi bidau gaur? Mondrak. Zenbat? 3. Atxabaltak gogorra di eta, bat eta bi. Eta Atxabaltak irabazten badau, entrenadoriek kotxitxo bat errala ukutzu zuen? Ni uste, mezi da. Dauket, Atxabaltako, Mondrako, bisetako nar da neuk ez dakit. Pronostiko bat, aguro. Pronostiko bat, irabazi. Zemat? Bita bat. Bale, eskerrik asko. Bine, bai. 3 bat ero. 10. 10, askotxo izango dari. Inolako problemarik 3 eta 1 montan alde. 1000 duro bai pasako dituzte. Lauta bat. Lauta bat, asko izango dari. Ez, asko ez. Asko ez normala izango hori baina gutxi. Bat lau. Udan aldekue, ala Mondran aldekue. Mondran aldekue. Eta Mondrak zein bideu, irabazi ala galdu? Galdu! Zeran esan lehiki hori, Mondra betar batek? Zuk izena zelan dakutzu? Ander! Eskerrik asko, Arte! Gaur, empate. Empate zenbat? Empate a 1. Zein diozue? Ustez irabazi. Zenbat? Bi hasta giz. 3 gaitxik ere igual. 3 teutz. Mondrak irabazi seguro? Bai, seguro. 2 bat Mondrak. 0. Azkenean bila utzi irabazi den Mondrak egun hartan. Zelebrazioetarako baina, udaren 1986koak. 3. mailara igoteko kanporaketan deustuan bita bat galtzetik etozen Atxabaltarrak. Ta zelako girua etxian emaitzai buelta muten saiaketako.
Beste ospakizun batzuk, Mondran 25. urteurrenekuak. Eta imagina bezinekoak be, preparau zituain, zelebraiteko. Gero ekitaldi zen barruen, lehengunien komentetan zogenzuk, behintzet saiatzen zabitziela Jesus Gil jauna ekarteko, ez da? Apur bat, hori bombazo bat izango zen Mondrauen, ez dakit ez? Bueno, Jesus Gil ekarti Mondraura ez da erresa, oingo egunetan, nik nahi deten ekartia malo dako, alegin du bineiz. Baina badakitzu edanok Jesus Gil, azkenengo adetezkendetan urten dauela alkate bezala Marbellan eta Magostinan egon bida. Baina amalagun espada beste nosbaiten ekarteko asmu, eta berabe usteot torteko asmuekin dauela. Jesus Gil etzan etorri, baina bai Realian eta Atletizan ibilitako jokalari pilia, Mondrako veteranoen kontra joaketara. Eguraldi ederra eta jende asko atzo arratsaldean. Eta Mondran 25. urteurreneko ekitaldixen barruan etorri zidan bestiak Real Madrileko isa jokalari danak, Realan kontra jokaketara. Cesareo Gabarain apaisa omenketako be izan zan partidua. Zaletu ugari atxabalpen, giro ederra eta mota guztietako eritziak aldez aurretik. Jatzu Mondrak antolau dauen partidua. Bueno, oso ondo. Partidua bera nola ikusten duzu, ze gertuko da? Hala, erabeziko dauela. Eta zeuk nola ikusten duzu iniziatiba? Partido politxe izango da. Oin, jokalari galdetu behar bat, temporada bukatuta gero, talako beruekin, ez dakit nolako gogoak ekiko da bien partidua disputatzeko, ez? Baina bestela, iniziatiba moden polita. Folklori ikustea. Erron berixi, bestek ez. Genti bastante asistentzia gainera, asko guztetan atau. Esan bezala partidua 6:30 iragarrita zegoen. Jendea ordu horretarako zai. Baina Madrid aldetik etorritako gizonak 6 eta 20 ailegatu ziren atxabalpera. Aurpegi ezagun asko autobus horretan. Eta 6:30 inguruan, Errealak zelaira irten zuenean txalo ugari jendearen artean. Jon Aldrich mutikotxo zinguratuta. Eta hor agertu ziren, 7:10 gutxi inguruan. Lopategi, Txendo, Isidro, Michel, Hierro, Gordillo, Butrageño, Llorente, Aldana, Jagi eta mila besteak beste. Ikusleen txalo artean, hor zelairatu ziren guztiak. Aipatzekoa, Butrageñok jasotako txalo zaparra da. Ikusleak detaile guztiak ondo jaso nahian. Espaita eguneroko gauza Michel atxabalpen igustea. Dena den, jokalariak berriz aldageletara erretiratu ziren eta 7 eta 5 inguruan agertu ziren, bi taldeak elkarrekin. Mondra taldearen 25. urteurrena ospatzeaz gain, jakingo duzuenez partidua maiatzaren hasieran hildako Monseñor Gabarain omentzeko antolatu zen. Partiduari ekin aurretik beraz, antxe izan genituen Monseñor Gabarainen ama, Higinia Azurmendia intzuzen, eta baita Beatriz Gabarain, Cesareo Gabarain zenaren arreba. Opari banaketa, denak guapo argazkien agertzeko prest. Beatriz Gabarainek egindako orezko sakea,
eta ondoren minutu bateko isilunea gordeztuten bai jokalari eta bai Atxabalpen bildutako ikusleek ere. 7:04 Ayuso epaileak 80 minutu iraungo zuen partiduari eman zion hasiera. Eta partidu hasi bezain laster Madrildarren lehenengo aukera. Baloia area erdira, Butragueño kontrolatu, baina azkenean ez zuen zer egin jakin izan. Hortxe etorri zitzaizkion gainera Errealeko defentsak. Eta besterik gabe, 80. minutua betetzen zenean, Ayuso epaileak amaitutzat eman zuen atzoko neurketa. Partidu ederra ikusteko esperantzarekin joan ginen Atxabalpera. Ez zen lastimaz talakorik gertatu. Bueno, Ignacio, zuzeu ere atzo partiduan on zinen, zeiru ditu zitzaizun neurketa? Neurketa bera, zelaien ikusi genuena nahiko kaskarra omen zen, nik uste dut nahiko kaskarra omen zen zela. Baina nik uste dut atzoko partiduak eta atzoko arratzaldeak basuela beste konotazio bat, beste helburu bat, eta nik uste dut azken finean hori bete egin zela. Gaurko egunean partidua etzen garrantzitsuena. Hemen egotea zen eta Oncesareoren zeniden ondoan egotea eta une oso atsegina bizitzea. Gaurkoa, Jon Aldrichek Errealarekin jokatutako azken partidua izan dugu. Gelditzen zareten aurrelarientzat aukera gehiago beraz titular postua lortzeko. Bai, aukera bat izan daiteke, baina uste dut hoberena hortan ez pentsatzea dela eta itxaron pixka bat ea Errealak zer egiten duen. Azken partidua Errealarekin, Jon, penatuta? Bai, bueno, 2 urte oso ona pasa ditut eta oroimen asko daramazkit. Jon Aldrich eta bere ordezko izan zitekeena, Jon Igoa. Bere peñia be baukan arrasatearrak herrixan, zela ez? Astearte gauean, Leson Manolon Jon Igoa Errealeko jokalariaren peñak antolatutako lehen afaria egin zen. Peña horretako 50 bazkide ez gain, makina bat aurpegi ezagun bildu ziren bertan. Alde batetik, ohorezko bazkideak, Iñaki de Mujika kasetaria, eta Urio Velázquez lehen mailako arbitroa. Eta bestetik, Jon Igoa bera eta Errealeko hainbat lagun. Boronat, Iriarte eta Amabi jokalari hain zuzen ere. Zaletu talde honek aukera ederra aukiko du hurrengo partiduetan Igoa animatzeko, gogoratu behar bai da Aldrich lesionatu egin zela eta bere ordez Arrasateko jokalariak jokatuko dituela Bizpahiru neurketa. Hemendik eta bere herriaren partez sorte on Igoa. Zeintzu dira Igoaren birtuteak eta zer falta zaio lehen mailako jokalari izateko? Birtuteak asko. Kontutan hartu Errealera heltzeko soilik jokalari benetan ona behar dela izan. Jonek birtute asko ditu, errematatzaile bikaina da. Gainera aurrelari postuan esperientzia handia duen gizona da, naiz eta oraindik gaztea izan. Agian zera falta zaio, bere buruari gehiago eskatzea, ezigitzea. Nere ustez, oraindik askoz gehiago eman dezake. Bizkat, zuk hurbiletik bizi ez zu Jon Igoan trajektoria eta nola ikuste duzu bere jokua, ze falta zaio pizkat, ez dakit, nola ikuste duzu? Ze falta zaio, jokatzea falta zaio. Beak aurrian dauka tipo hon bat, kanpotik ekarretago tipoa eta ona da, eta bueno, beak asko erakutziko dio ikasin behar du, eta handikan ikasteunak ero ondo torriko zaio, handik gaztea da, eta nik usten dut joko ona emango duela handikan aurrea. Pozik gaurko gauarekin, Jon? Egia esan oso pozik nago, oso pozik. Eskerrak eman nahi diet etorri diren guztiei. Benetan ilusio handia egin dit Arrasatearrak nitaz gogoratzea. Baina Arrasaten danak etzian Realekuak, Atletikoak be asko. Atletikoa, bueno, ekipuena Euskal Herriko ekipu guztiek. Baina lehenen Atletik. Nago Realekua naiz, naiz. Zuzesea, Realekua edo Atletik? Ez dut entendit. Eta ikusi zen duen zapatuko... Reala izen behar, mengu egarata. Itxon, ondion. Zuzesea, Realekua edo Atletik? Atletikua. Ba, bizigur. Ez dakiz, ez. Ni Atletikua. Ni Realekua.
Eta nola ikusi duzu partidua? Ondo, merezitakoa irabazi zauen, eta jazta gainera egon zen nolan ez ziren ego nolan istiluak eta holan. Jokatu garri izan derbixan ez izan istiluik egon. Hola esateko, ohikoak izango zian garai hartan, ez bakarrik maila nausixetan. Zagit, aurten nahiko erresistetzen dira tarjetak, bat ikutu egiten diozu bakarrik eta tarjetia daukezu eta laukin ja partido bat suspensioa. Nik uste ondo jokatu dela eta gogorkeri pixkatu batekin momentu batzutan, baina nik uste deporte bidateakin. Dena den, gaurko zaletua hemen arrasaten, bigarren zatian eta batez ere falta batzutan da oso kritikatu izan zara, ez? Zure erabaki batzuetan. Bai, batzutan horiek gertatzen da, ez? Hemen, linkapo guztietan bezala, batzutan hitz batzuk entzuten dira, baina jendea nahiko ondo portatu da ere, ez dakit, ondo. Beraz, horregon diren erabaki batzuk, zuk ondo... Erabaki batzuk seguro ondo inditutela, beste batzuk seguro txarre inditutela, baina partidu guztietan horrela gertatzen da, ez? Desizio asko hartzen direnean batzuk onak, beste batzuk txarra, baina horrela da eta aldatu ezinik ez dago, ez? Eskorietza eta Aretxabaletan arteko derbiko arbitrua ez zeuen hain lasai partiduak aberan. Beste gauza bazian nesken derbixak. Gaurko partidua, ze pentsa batzu? Bueno, zeizamari jaku irabaztia, baina azkenien oportunidadie be sartu gau, baina azkenien irabazi gau. Aurrekoak baino ejemplo hobia, futbolian azten ebitzen eskamutikoen dako. Telebistan eta ikusten duzu futbola? Bueno, partidakoan agotu ginean guztak jatenak eta batzutan bai. Zein da zuetako ekipo benena? Ea, la guztak ganetik. Eta zure horten hasi zara futbola? Bai, beste hau zatutan, baina bai, sartut hemen. Eta horrela jarriketako asmoi badauketu? Bai. Gaino ego bizarra zu. Eta zein da ekipoik onena, munduko ekipoik onena? Barcelona. Eta noraino gustoko jotzen nahi haitie? Real Madridea.
Gaina gustoko jatzen nahi epi? Milanera, ero. Non gustoko jatzen jolaztie? Realean. Abuztuaren hasieran komunikabide ezberdinetan Realera ez, Atletikera fanzan Igor Arenaza. Igor Arenaza, 16 urtetako atxabaltarra, Atletikerako fitxatu izan zela. Nola izan zen kontori, Igor? Gipuzkoako selezioa zela eta Atletika eta nita sarduratu ziren eta atxabaltako ekipuak bere alde ero bere filiala zenez, bere gana urbildu erazen induten. Eta nolatan Gipuzkoar bat Atletiken? Hori, ez daki, etxekoa be guztixape amonatik hasita Atletikoa dienez eta bertara urbildu nintzen. Gipuzkoarra izanik Bilbora eta gainera Gipuzkoako selekzioari esker. Esker ez, ni Gipuzkoako selekzioara be nire jokaldien gatik, jokabidea gatik joan nintzen, eta orduan Espan nintzen joan be uste fango nintzala Bilbora Atletikera. Bilbo eta Txabelta, bata txikia eta paketsua, bestea handia eta zaratatzua. Nolakoa izan da aldaketa hori? Nahiko gogorra, orain hasieran ez hori bakarrik baita bertan sartzeko ere kostatu egin zitzaidan eta oin gainera pisuan eta ez naz oso ondo konpondu eta etxetik be aldatu behar izan biot eta zaila egin zait. Jose Mari Bakero, Mikel Lasa, gazte-gaztetatik lehen ekipotara igotakoak. Hoien bideri jarraitzeko asmori bai? Asmua bai, baina zaila da eta saiatzen bida asko, baina 19 urtekin ero geikin igokot, igoten bot, eta suertia badoikot hogeikin ero. Nolatan ikusten duzu estranjeroen fitxaketak eta kontu horiek? Nik, falta itxen badien fitxateko, baina Bilbon ez porziak aso eta horrien gutxia. Estranjeroik ez, eta Euskalduni baldago Bilbon? Bai, nire ekipuan bastante dauz, eta hori Bilbo ez dala oso euskalduna ero hiri handia danez erdeldun asko duzela eta ondo konpontzen gara euskeraz eta hitz egiten dugu. Bueno, eskarrik asko etortzearren, Igor, eta gurekin guri hitzaguek eskaintzagatik. Eskarrik asko zuei. Eta Atletikera gustora fango zian, mutiko arrasatea arra nahi be. Realian bedana ala, konforme? Bueno, argider lehenko gunean zapatuan, ez da, okerrezpan abil, Donostiako errealakin fitxo zaben. Lehenik eta behin sorionak eta bestela zuzer posik, espero zauen nolako zeren batero? Deitzu zauen telefonotik eta, bueno, nik espero ez da. Joan ginen larun batien eta firma eta jazta, realien. Datorren urtetik, gaina lehen konteta zauen, bai zu eta bai beste bixak Bilbotarra zaiela, zela Bilbotar bat erreala iti fitxau. Ez dakit, Bilbokoena ez da Realekoen. Realean aproian eta listo. Bai, datorren urtean imaginatzot gogo ondixaz, ez? Bai, segiruten gauen eta goraino. Baukatzuela jokalarien bat, ola asko gustatzen gatzuna, suertapur bateaz bere parera aiatzea gustoko gatzunero? No, ez dakit. Atletikoren bat, era. Bueno, urtzi, lehenik eta behin, lehen argiderrei esabatzuten moruan, sorionak. Eta bigarren gauzia, espero zauen zuk errealakin fitxetia, ero sorpresa sartu dutzu, ero zer? Eri argiderre moduan, ditxu zuztien azken gauian lan etxera, eta sorpresa eta isa saltoka zenitzen. Isa saltoka. Ja, sinistu dozu onazkero, ero? Dion, hor zabitze urduri, ero zer? Ba, jala zain hau, ja, sinestu eta jun nitzen ara firmetan. Eta zube Bilbotarra, Atletik salia eta errealian jokatzen? Hori txikitetik. Beti guztatzen. Barruan daukatzen gauza bat, ez? Bai. Atezaina izen da, zure uste zein izen da, porterorik onena, zein moruan guztoko batzun izetia, egun ematen suertia goten bat partien. Arkona moduko ero, olakoren bat. Bueno, Lazaro, joan zan larun batian errealakin fitxau zauen, zuk eta beste bi Mondrago eta Rorreik, eta lehenik eta behin, espero zauen olako gauzaren bat, ala sustua, ero zer? Ba, lehenengoan, ez nintzen espero hori ez, baina gero, ja, deitu zidanean, telefonotik, susto da. Baina posik ez, imaginatu. Bai, posik. Lazaro, ni gainera txoritxo batek esan du zube Atletik salia zarela, ez? Bai, Atletik salia naiz. Baina on ja,
erreala, errealakoa edo. Bai, aldatu indieko zara, ez da? Bai. Zer remedixo, ala izan zanta, Mondran goleder batzukin gaurkoan akaberia, urrengor arte!